Teodoro Hernandorena Zizurkilen jaio zen, 1888ko azaroaren 6an. Aita Nikolas Hernandorena Nafarroako Mendigorriako semea eta herriko sendagile. Ama berriz, Maria Pilar Barandiaran Legorretako alaba eta Zizurkilgo maistra. Naiz gure ama euskalduna izan, eta naiz gure aitak euskaraz jakin, gure etxeko girua beti ez da euskalduna izan. Erdalduna, harrituko zea, baina ziaro erdalduna zan. Teodoro Hernandorenak medikuntza eta estomatologia karrerak ikasi zituen, baina gero politika alorrean, zinegintzan, pilotan, eta batez ere iparraldeko bertsolaritza suspertzen saiatu zen burubihotz. Idatzi, herria, zeruko argia, bidasoa, anaitasuna eta Príncipe de Viana aldizkarietan idatzi zuen gehien bat. Jarren itun danak, jarri zuen txirrita jarri nun erdien, eta harren ondoan jarri nun haitzol, eta danak hola jarri nitun, eta ni gelditzen itzak kapuan. Bueno, izan itun fotografoa izan, bueno, haizu, hemen izkinak jatzen leman ez ataratzen zuta. Bai izkinak jatzen mari mazera, baina jarri oso izkinak zentia. Edo jarren izan da, atzera zuta, bai, atzera zaitu, hola ziren duz. Abertzaletasunak eta gerrak urte luzetako erbestearen opari mingotsa egin zioten. Baina ez zuen etxi, ariketa berriz ere, 1970ean, Bidasoako mugaren gainetik pasatu eta Hondarribira bizitzera etorri zen arte. Azkenik, 1984ko azaroaren 9an, 96 urte bete eta handik 3 egunera, Donibane Loizunen hiltzen. Eizu godo, amaitzeko. Ez eguzu gure herriaren etorkizunaz zerbait. Gure atzeko historia ikusi ondoren, ni optimista. Gaur espalima da bilar aurre ateako. Dudik gabe!